Gaur Atarreko Krisi Komitetik elkartu gara, gaur elkarretaratu gara gaur hemen Atarreko plazan, salatzeko gure auzokidea den eta 60 urte zituen Agustin Escobez bizitza galdu duela lan istripu baten eraginez. Salatu dugu honekin batera, azken 15 hilabetetan 3 atarrabiar galdu dutela bizitza lan istripuetan, eta salatu dugu ere patronalak ez duela minimoak lan osasunaren ikuspuntutik betetzen, eta beraien etekinak lehenesten dituztela langileen osasuna eta bizitzaren aurretik. Honekin batera aldarrikatzen dugu beste eredu bat, non langileak pertsonak erdigunean egongo garen, eta non lan istripurik ez den emango. Thank you.